Mirari, programarekin hasi behar du, guazen. Programa, bai. Nola zuen izena, hotzetik hortzera, bertxona, ez? Bai, hitzetik hortzera. Denboraldiko lehen programa egiteko, emaidazue aria. Ariari tiraka hasi naiz eta emaizkidazue horma irudi bat egiteko brotxa eta margoak. Eta emaizkidazue emakume asko. Gaurko programak Amasa Bilabonan egindako emakumeen aria eguna izango du ardatz. Subijana etxean Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen egoitzan egindako ospakizuna eta horma irudia. Bertako protagonistak elkarrizketatuko ditugu. Amasa Bilabonako bertso kontuez gain, Garesko historiako lehen bertso jaialdiko bertsoaldiak izango ditugu. Memoria historikoa bertsoz eta margoz berreskuratua. Hau hitzetik hortzera da eta ongi etorri emakumeen aria saiora. Holtzan lau ahots, lau gorputz mota, entzule gozu gure arropa, zuenganako kremaiera hau, beti zabalik dagota, beti zabalik dagota. Martxan ipini nahiko genuke, iraganaren errota, eta botoiak borborka, batu ditzagun histori puskak, ta egin dezagun patchworka, ta egin dezagun patchworka. Amasa Bilabonako udalaren proposamenetik abiatu zen emakumeen aria proiektua. Herriarentzat hain garrantzitsua izan zen oihal fabrikan lanean aritutako emakumei euren errekonozimentu emateko. Hasiera hori nolako izan zen kontatu digute Beatriz Unzue, Amasa Bilabonako alkateak, eta Irune Alfonso berdintasun zinegotziak. Zergatik erabaki zenuten Bilabonako udaletik emakumeen aria martxan jartzea? Hor esan dezakegu iez, ingenun erakusketa potente bat, eta udan hasi izan erakusketa horrekin. Orduan, hemen etxe hontan emakume pila bat ariakin lan ite zuen. Eta hortik hasi ginen pixkat, nola, zerbait gehiago behar dugu, hola ezin du gelitu erakusketa honek, ez? Eta, dakau beste zinegozi xaltxera, gure arantxa. Eta proposatu zigun Irunetan eta, esan zigun, lehen emakume pila bat egite zen etxe hontan lana, eta oraina ez, bertsolaritza. Emakumek zenbat lan induen bertsolaritza mundun ez. Eta hortikan hasi ginean, eta emaitza hementxe da, Eta egia da, herri baten historia ezagutu behar da. Jende askok igual, herritarrek ez dute ezagutzen historia, orduan importantea da, holako ekimenak aurrera ematea ezagutzeko eta ez ezagutu bakarrik, baita belaunaldi berriei transmititzeko. Eta ze esan nahi dute hemen lan egindako emakumeek Amasa Bilabonarentzat eta eskualderentzat? Egia da, enpresa hau bere garaien potentea izan zen, emakume pila batek, baina ez Amasa Bilabonakok bakarrik ez. Zuk esan dezun bezalaxe eskualde osokoa Iztondo bailarako emakume pila batek lan ite zuen hemen. Etxian, baserrin, entzutei ez du beraiei eta askok baserritik jetxi, esnea banatu, astoa eta marmitak horrutzi eta lanea, ez? Eta oso garrantzitsua Bilabonako herriantzat. Ausardia esango nuke. Erakustea etxetikan edo baserritikan gero kalea herrira etortzea eta lana fabrika baten itea eta beraiek esatea guk ere lan nahi dugu eta lan nahingo dugu, iruditzen zait ausardia, erreferentea baita hurrengo belaunaldientzat, orduan iruditzen zait, batez ere indarra, ausardia eta kemena. Horma irudia hemen geratuko da, baina aria noraino luzatuko da? Espero dugu behintzat aria ez etetea, bertsolaritzak bertsogintzakin ere jarraitze dugu, hor bide bat iten,
bertsolaritzan feminismotikan eta emakumeek behaien plaza hartzen eta hortik aurrea, Ari ez dadila eten, guk hor indar asko jartze deu egindako mural hontan, gutzako ikuste deu gauza asko esatetxula ez mural honek, eta gu emakume bezala gure indar guzti jarriko txeu, jarraituko deu lanian, berdintasun guztin alde, eta ez dadila aria eten. Beatriz eta Irune, eskerrik asko eta lasterra arte. Zuei. Nerea, 80 urte dituzun emakumea zaitugu. Ume garaian, Subijana oial fabrikan lanean aritua. Eskolatik atera zintuzten, eguna ere oso gogoan duzu oraindik. Gaur, zure birbiloba, Oiana, eskolatik atera berritan etorri da zure etxera. 10 urteko neskatila bizi-bizia. Eserita zauden lekura hurbildu da eta muixu bat emateko makurtu denean eskua heldu diozu. Eta une batez, elkarri esku emanda egon zarete hizketaldi eta galde erantzunen jardun solasean. Kaixo nire Oiana, zuk zenbat bertute, kontaidazu merienda prestatzean truke. Eguna nola joan den jakin nahiko nuke, begi ameslari bi eta 10 urte, zure atz txikiek gaur zer marraztu dute. Ostirala ospatu degu gaur xuabe, temperata horri bat ametsen aldare. Naiz gaur dardara izan zure eskuen jabe, moldatzen zara beti aldiro alare. Margotzeko marratik inoiz irten gabe. Oraindik gogoan dut nire haurtzaro ura, nire behatz txikiak ta euren joskura. Ta ordutik mundua asko aldatu da, begira zure esku gazten itxura, ez itzazu beti izan besten zerbitzura. Zerbitzu bat ote zen pintzelaren traza, guretzako eskolan beti da arnasa, idaztetik margora nahi dut beti pasa, harinago delako margotuz arratsa, baina zuretzat izan ote zen jolasa. Mundu oso bat dago eskolatik kanpo, dantza edo mimika edota teatro, mundu zabal-zabal bat zeure eskuentzako, neure xarrok ere zeukartu aintzako, eutxiko zaituztenak behar duzunerako. Zure oroitzapenak daukan baloreak, azalera dakartza denborak gordeak, kajoi baten gordeta txatal dotoreak,
soinean nahi nituzke zure koloreak, ta zuk margotutako tonu ta loreak. Euskararen aldeko bi militante nafarzarete. Beti ibilizarete lanean, beti gainera baikor. Julio, saioa etxitzen hasita nabari duzu. Eta nolabait mantendu nahi duzu lentzuen optimismo horreta. Hamarkadatan ala gabiltza, hausnartu eta hausnartu, ez dugu egin manifa gutxi, ez gara gutxi hausartu. Nik ulertzen dut zure nekea ta zarela odol txartu, baina etxitzeko lizentzirik ezin dugu oraindik hartu. Garriketara zabaldu noizbait, garrasia izerdia, naiz gobernuan erdi aldeko omen genun alderdia. Deus ez aldatu beraz, Julio, esan zaidazu egia, fruitu gabeko baikortasuna, ez alda inozokeria. Gu ez garela jende inozo hori badakit primeran, konpartitzen dut proiektu asko, joan direla gainberan. Imaginatu irudimena uztazu pixkaten egan, zure tristurak zeirriparre sortuko dun batzuengan. Zorioneku kamiseta bat, barkatu ez dut nahi luzi, ez deus honetan dena ez delako, irriparpoz eta suzi. Upeneren garai gorritan, karriketan ze igurtzi, etxai komun bat bagenuen ta, hori bera etzen gutxi. Arrazoi duzu maiz zailago da ez baldin bada otxorik, euskerak darrai hiru puskatan, ez du entzuten txalorik, baina muezen nola garesen, gaur entzuten da bersorik. Iruditzen zait badagoela, jarraitzeko motiborik. Mila 1960tik 1980 bitartean, Amasa Bilabonako eta eskualdeko hainbat emakume aritu ziren lanean, Subijana etxeko oihal fabrikan. Fabrika martxan egontzen azken urtetan, bertako langile izan zen Maria G. Martinez. Maria G. zuk hemen, Subijanako oihal fabrikan egintzen lana, nolatan hasi zinen bertan lanean? Nola hemen bizintzan, hemen bilatu zian jarri eta hemen sartu, 17 urtekin, eta itxi arte. Beraz, fabrikaren bukaera edo itxiera garaia ezagutu zenuen, zertan egiten zenuen lana edo zeintzen zure lana bertan? Nire lana zan koloriak iten,
arropa estanpatzeko eta hola. Aurrenan ez, gero segoa ikasi nun. Aurrena launtzen jendiai, eta gero ikasi nun koloriak nola itxezian. Eta nolakoa zen lan hori, oihalei kolorea emateko lan hori? Mezklak, gorria, urdina, depende nola itxezun, koloriak itxegen duen, gero estanpatzeko telak. Hor, garrantzitsu izango zen, neurriak ongi hartzea? Klaro, pixuan, pixatu itxebidea, eta gero naztu, kolore txuri batekin, dana, eta koloria hola zan. Guk gaur egun eraikuntza hau bakarrik ezagutzen dugu, baina fabrika bera handiagoa zen. Hombre, polideportibo fabrika zan. Hau de pelota tokilare bai. Errekaino, dana zan, Subijana. Zuk, Cristobal Valentziaga bere ere ezagutu omen zuen? Bai, zautu nun. Etortze zan, eta pañuelua de seda hori itxezun, eta ni kolorek pote txiki batian, kolorian astu, eta beha hor, beste gizonakin itxezun eskukin, ez makinan eskukin, eta behakin, zautu nun, bai. Eta bertan egindako oihalik edo telarik gordeta baduzu? Nik ez daukat. Repasatzen duenak, zaukan baino ni ez daukat. Eta gaur egun orain egin duten horma irudia ikusita, zer iruditzen zaizu? Oso politia, oso erra, oso tokizke, hau zan, haundit ja, hiru bizitza, etxe bizitza zeon hemen. Goien bizitzan amona, eta beste etxian, bi familik, eta oso haundit ja zan. Eta hor zion porteria, hortikan sartekin duen lania hemen patioa eta hola. Eta orain, Izaro eta Arantxa ikusi dituzu, hemen lanean, margotzen. Bai, oso politia. Irutzi zai oso politia induela. Lana garanta. Bersuare oso politia, oso derki gehatua. Maria G, eskerrik asko eta laster arte. Bai, ondo, eskerrik asko zuri. Aipatu dugu, umorea eta harreman ona zirela emakumeen arteko euskarri. Demagun, zuek zaretela Subijana fabrikako 3 langile, 3 emakume. Inoiz, probatuko ez dituzuen zapiak estanpatzen ari zarete. Norentzat eta jaun txit goren Cristobal Valentziagarentzat. Eta oraintxe sartu da atetik Valentziaga. Zuek lanean nola ari zareten begira dago. Isilik. Eta zerbait esaten duenean ere jator zuzentzen da. Baina serio demonio. Koloreak nola sortu dituzuen ikusi du eta ondo dago bai. Esan du. Eta joan eginda. Eta zuek oraintxe hasi zarete iji eta aja dena ahopeko komentario eta dena adar jotze, Valentziaga imitatuz, bai, ondo dago. Serio esan du, oso ondo dago, bekainak goratuaz gero taltuago, etiketa berea jarriko du klaro, gure lanak balio dunarren gehiago. Goitik bera begira ta ez pare, erdi lehendakari gaita erdi abade, bera da gure egi handienen jabe, ongi dagola dakit berak esan gabe. Bere grisak ez dauzka kolore ugari, inoiz emoziorik ez zaio nabari. Aurrerantza begira ikusten dut argi, biloba bat izango dula lehendakari. Familia handikoa hoixe da egia, Paris aldera joan da jauntxo ageria.
Buruan dauzkat bere ezpainta begia, estampatuko nukearen aurpegia. Ala egin liteke pañuelo guztitan, gero erre dadila, erre eguzkitan. Ez gara ibiltzen luxu goxota ez ditan, nik atxiz egiten dut oial garestitan. Desobedientzia da gure erabakia, nik okerka utzi det oial ebakia. Bere irripar erdia du adabakia, igual estutxo dauka lepoko zapia. Gare saioa noiztik duzu ezaguna. Hemen klase ematen askotan jarduna, eskolan zenbat bertxota kantu bilduma, memorian gelditu da ordun egin nuna. Historiaz bustia dagoen herria. Erromesen bidea ikaragarria, Lizarra eta Iruñaren arteko harria, bertsoa orain duena ona erakarria. Bederatzireun eta 2 urte baditu. Ez nekintan berri oraintxe aditu, bere aberastasuna bela konprenitu, egia esan da enaiz sobera harritu. Oiana, Alaia, gure aurreko belaunaldientzat iraultzailea izan zen ama izan ondoren etxetik kanpo lan egitea, besteak beste lankideen arteko lagun artearekin jarraitzeko, errealizatuak sentitzeko, edo senarrarekiko independentzia ekonomikoa izateko. Zuek biok, Oiana eta Alaia, ondorengo belaunaldia zarete. Biak amak. Alaia justu, oraintsu, erditu berria bigarrengo semeaz. Eta biok egiten duzuen lan etxetik kanpo ere. Baina aukera horren inguruan 1000 zalantza eta kontra esan izan dituzue. Lanera itzuli, etxean geratu, zuen denbora zaintzara eskaini, edo alik azkarren lanera itzuli. Eta holtzara? Holtzara noiz? Zer da zuei barruak eskatzen dizuena, eta zer da kanpoak eskatzen duena? Biok itzuli gera, bi aldiz zehazki, holtzapean pasata, nonbait nahiko asti, baina kanpokoentzat zenbat da noiz aski, besteentzat beti bat egoten da gaizki. Zalantza izaten dut, alik eta maizen, jasotako etekin edota emaitzen, naiz bi ume joan diren, bi ume bi izen, nik ez dakit seguru itzuliote naizen. Galduta gaudelako bidez idorretan, burua nola jarri hitzezko obretan, norberarekin edo aurrekin zorretan,
burua da gorputza ez dagon horretan. Amontzako eskura alda elitea, kanpoak zein barruak nork du agintea, nire erabakia izan da simplea, gorputzari bakarrik kasu egitea. Baina gorputza naizta jarri lasai soka, tenkatu egiten da tabarne borroka, gorputza aurrekin ta buruan errota, nik burua izaten dut askotan horroka. Burua da pizti bat hain kuriosoa, hain desorbitatua eta ez erosoa, baina zesango dizut, ba ez dela goxoa, kulpa josten baita bil sistema osoa. Eta batzuk animoz egin nahi mesede, diote ze txapeldun ta holtzan ze trebe, naiz epaiak mineman askotan alere, ez eroso egiten zait miresmena ere. Superwoman figurak egiten du kalte, naiz izan aski indar eta borondate, bidea ez da hain lau ta hain jolas parke, baina saiatuko naiz posible den arte. Bertso saio tematikoa eginda emakumeen aria murala aurkeztu den egunean. Amaia Agirre izan da gai jartzailea. Memoriaren ari muturrei tiraka aritu da Bilamonatarra. Amaia, zuk josten baldakizu? Egia esan dizut batez. Eskulanetan gaine ikiarri txarra naiz, eta ez diazu sinistuko, baina ama eta izeba jostunak izan itun, bai afizioz eta baita ofizioz, eta nik botoi bat josiko nuke, baina hortik aurrera gehiago ez eskatu. Zertzen egin zuke hemen Subijana etxean zegoen oihal fabrikari buruz? Banekin, oihal fabrika bat izan zala Subijana etxia, baina gerora jakin detena ez nekin. Nekin, hemen egin otezan azkenengo ikurrina, guardia zibilak etorri otezian, eta olako zerbait baneukan irakurrita esango nuke. Eta bertan lan egindakorik ezagutu izan duzu, ezagutzen duzu? Saltxa hontan sartu aurretik ez nekin. Bateon bat, ibili otezan buruan izan nezakeen, honen berri jakinunean, egia da, murala bukatu ondoren, hor bertan lanean aritu ziren 3 emakumeekin egoteko aukera izan nula, eta horietako bat, bai, ezagutu nun. Udalak eta Bertsozale elkarteak egin dute ekimen hau, zer esan nahi du zuretzat Bilamonatar bezala? Aitortza bat, esango nuke, rekonozimentu bat ere bai, bereziki ze izan dan, ez soilik emakumeen lantoki, baina bai izan dira emakumeak erreferente, eta gaur egun ere bada Bertsozale elkartearen egoitza, bada niretzat ahalduntze bertso eskolaren leku izan zana, nire bizitzako momentu batean oso garrantzitsua izan zana. Oihal fabrikan, bertsolaritzak ere omen zuen bere presentzia. Horri buruz, zuri ze iritsi zaizu? Egia da, dokumentaziorik ez degula aurkitu nire gana ez iritsi behintzat, hemen bertan, Subijanan bertan, bertsotan aritze ote ziren. Baina, banekin, bertso saio honen aurretik ere banekin, Xenpelar bera aritzen zela, itxu egonagatik ere kargu altuko emakume bat zela oihal fabrika batean, eta bertsotan aritzen zela. Aipatzen dute langile hauek, gaur egun batzuk hilda daude, beste batzuk 100 urteren bueltan dauden emakumeek, aipatzen dute beraien artean oso giro ona zegoela, eta oso umore handiko lagun artea zegoela. Orduan, hortik
nire ustez, ia ziurra da pentsatzea bertxotan aritzen espazidan ere gutxienez zirtoka arituko zirela. Nik hortan zalantzarik ez daukat. Emakumeen aria, bertso saio tematikoa, gai jartzaile bezala nola prestatzen da olako saio bat? Ixiarra Izagirre da, hor aritu dena dokumentazio lan guztia egiten, dena xe eman didana eskura, kontakizunak berak ekarri dizkit, Fani Alonsorekin egindako elkarrizketa ere berak eskuatu zidan audio batean, orduan, dana testu ingurua berak eskaini dit, eskura, eta ni saiatu naizena da, ertzaiek borobiltzen edo borobiltasun horri ertzak aurkitzen. Amaia Agirre, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Fabrikan lanean ari zirela bersotan ere jarruten zuten bapatean, makina bat jostun aritu izan dira burua orratzari begira eta mingaina ondokoari zirikan. Ez dakigu Subijana Oihal fabrikan hala aritzen ziren, baina seguru gaude bertsotan arituko espalira ere zirtoka arituko zirela. Ahozkotasuna nagusi baitzen lagun arteko giroan. Gauza jakina da ordea, Errenteriko fabrika handian bertsotan aritzen zirela, eta iritsi zaigu horren testigantza. Jose Pantxonen Xenpelarrek Errenteriko Oihal fabrikan egiten zuen lan, jostundeiko lanarekin batera uztartuz, eta lantokian bertsotan bapatean jarduten zuen. Azken 20 urteak itxu pasa zituen, baina pertsonen itzalak ikusteko gai zenez, fabrikan lanean jarraitu zuen urte askoan, nagusiak ere alaxe nahi zuelako. Jose Pantxoni kontra maetrea baitzen, ardura handiko kargu baten jabe, alegia. Jose Pantxonik fabrikan ez du bersotan erantzungo dion lagunik. Horregatik berak egin behar dena, berak bota, berak erantzun, lekuz mugitu, bere langilearen ahotik beste bat kantatu, berriz beak erantzun eta holaxe, bertso saioak. Berak sake eta berak errestua besteak ez baitziren bapatean erantzuteko kapaz. Eta gaur, askotan bezala, oihala egiteko materialan bila igo da, terraza batera, eta behan, lanean ari den Manuelak, fanderia sendiko Manuelak, tentatu egin du. Bota bertso bat hortik, Xenpelar! Bota bertso bat hortik! Terraza honetara naizenian jo, bertsua botatzeko Manuelak dio. Fanderitarrarentzat nik ez dut balio, nere tokira noa serio. Eta orain, Manuelaren lekutik bota behar bersoa. Fanderitarra naiz nik ez dizutukatzen, baina korta xamarra bertsua kantatzen. Damutu zaita sila Xenpelar tentatzen, ara hemen aina bitarte eta honi bat botatzen. Aina bitartei bersoa botatzeko esan dizute Xenpelar, bota jozu aina bitartei, ea, nola zirikatzezun. Lanein gabe zirikan horraina bitarte, naio nuke nik horren poltsa baneukake. Ta aina bitartek bersotan jakinez, eta isilik egon behar baino, bazun seguru zehoz esateko, eta nola ez, oire, Xenpelarrek aina bitartek ze esango zuen, aina bitartean errespuesta. Aina bitartek dio ez duela poltsik,
eta ez emateko horrelako lotxi. Erromesak go home pankarta jarriko dut gare sarreran. Hau ez da iritsiko, ez da bian ara ere. Santiago, bai, pixka bat aurreago, segi, bertan zaudela, segi. Garezko lagun kuadrilla bat zarete. Eseri zarete, terraza batean, zerbait hartzen. Kalian 45 gradu daude. Eta hortxe ari zarete ikusten nola ailatzen diren garesera erromesak. Ara hor badator bizardun bat izerdi putzukarraio. Ez dakitzen bat fedezekarren baina ia urtu zaio. Begira zazu hor erromes bat, kapa eta kantinplora, bota arrautz bat motxilan eta segidan frigituko da. Mutil rubio altu bat bada edaten duena aful, urbildu eta ala esan dit, Santiago beautiful. Motxila 30 kilokoa, oinetan 4 babazakar. Muskuluaren oskola bera ere izerritan dakar. Ta euskaldun bat lantza batekin hile eta bekain zuri. Horreagako bataliatik anatera zela dirudi. Eta beste bat hortxe galduta aurrerako idean, jo Iruñerantz hartu egin du kontrako norabidean. Ta aur bat badako ontxantzegona, gaztelu eta sombrilla, galdu eintzelatari dela aita Santiago bila. Ta bat kartel denak irakurtzen, ze intelektual bitxia. Baina ez alda saio alkaiza Iruñetik iritxia. Eta inglesez erdizketan biatxota biaguren. Donostitikan eskapatuta sardotegiak nun daude. Ezkertiarra kamisetetan izan nahi nuken betiai, ta inor ez da ilegala hemen, baina peregrinoak bai. Parejita bat erdizkutuan, elkarri musuak jarriz, flipatzen ainaiz oigez aldira, trampeta kamala jarriz. Txikituta eta akituta eta albergea betetaino, penitentzia hoixe da eta jarraitu bian araño. Subijana etxeko hormari itxatxita, margoketa lanetan hilabete pasa dute bi artista handik. Izaro Lizarraga eta Arantxa Orbegozo margolariek. Eurek egindako hormairudiak eta Maialen Lujambioren bertsoak islatu dute Oihal Fabrikaren eta Bertsozale Elkartearen esentzia. Izaro, Arantxa, zuena da, artelan hau nolakoa izan da? Bertan lan egitea edo hau sortzeko langintza? Hasiera batian deia jaso nun Bertsozale Elkartetik, aber animatuko nintzen horma irudia itxa, eta izugarrizko erronka suposatu zuen, esan nien, ni txitsi animatzen bazan, mano sartuko binela, eta erantzuna baiezkoa izan zanez,
Mentxe hasi ginen buru belarri. Nola hartzen da proposamena eta nola eramaten da historia zati bat horma irudi batera? Lehenengo eta behin bilera batea deitu ziguten. Bilera hortan Fani Alonsok alako klase magistral bat eman zigun, zebeak komisario lanak egin ditu Kotoiaren emakumeak dalako erakusketan. Eta orduan berak guri bailarazi zigun, berak bildutako guztia, testigantzan berri eman zigun. Eta bertan geunden gu sortzaile bezala, eta Maialen Lujanbio ere gero bertsua sortuko zuna. Eta guk bilera hortatikan, atera genitun gaur egun muralen dauden elementuk. Biak aipaden pintatzen deu, gero nik indakoa zuri pasatzei zurretokatzei jozu zure ideiakin, nik zuria eta orduan bakoitza beretxean, baino elkarrekin lanean, hori polita da ere bai. Elementu asko ikusi daitezke zer kontatzen du irudi honek? Mira, ni alde hontan hasiko nitzake honea iristen zian ariak. Ari desberdinakin, rueka dao nola egiten dan aria, ez? Emakumea jantzi nahi nun bere kolore, bere ari, bere hementzeukan guzti horrekin. Gero alde guzti hori nola lotu beste aldekin. Nahi genuen ari guzti horiek, ariz, korapilo berezi batekin. Maindire bat sortu genuen, ze fabrika hontan erropa zuri asko iten zen, ordu maindire hortan lekua eman genion bertsuai bere lekua eta bere garrantzia eukitzeko. Onduan beste oihal bat jarri deu, urdin, hemen oso ezaguarri izan urdin batekin, estampazioakin. Badago liburu potolo bat, testigantza askotan agertzen zana, eta liburu potolo hau da bozetoen liburua. Onduan, badaukau paleta bat, pintzel txiki batekin, ze hemen azken kalitate zea eskuzkoa zan, kalitate neurria edo. Estampazioa ateratzen zanean, makinetatik, bazeon horbait, pintzel txiki batekin, retoke txikik egiten, konponketa txikik eta akats txikik zuzentzen. Sobre marroi hortan jasotzen bentzuten asteroko soldata. Eta hori testigantza askotan agertzen da, emakume asko, garai hartan, sobre hartu hastian eta etxean uzte zutela, ez? Guraso etxeko ekonomia laguntzeko. Eta ze poza jasotzen ezkontzian beraien zazala sobre hori, ez? Lehenengoz. Zuek hilabete zaritu zarete horma irudi hau margotzen, hemen bertan, paretaren aurrean, jende asko atzera aurrera, zer esaten zizueten edo zer esan dizuete? Nik uste dut muralak balio guela historia kontatzeko. Guri beraiek ere kontatu dizkigute historiak. Eta gero hemen gelditzen den ikuslegoa hasten da aritik tira, eta hau zergatik dago, eta hoi zeintzan, eta liburu hoi esan nahi dut. Hasiko dira kontatzen gu kontatu izan nahi den historia guzti hori. Jende gehiena oso harrera ona, zoriondu digue pila bat aldiz. Balio izan du, Subijanako historia herrian berriz hitz egiten hasteko eta Oihal fabrikari buruz hitz egiteko. Gaina, uste importantea dela garai baten non emakumeak etxetik kanpo etzun lan egiten, oso herri gutxitan lan egiten zuten etxetik kanpo, soldata batekin fabrikan. Eta fabrika hontan 80% emakumea zen. Nik zentzu hortan gaur adibidez etorri dira hemen emakume batzuk hemen lan aindakoa, 100 urte ingurugun dabiltzanak eta esan du izugarrizko egun politak pasatzen nahi diala honen arira, ez? Eta gu horrekin ja beteta eta asetuta, azkenean esan du egun politak zati, esan duzun bezala berriz ere egun horiek gogoratu arazi pixka bat behar zuten lekua eman, errekonozimentu hoi, eta beraie ere tarte hau zitziteko. Beste gabe beraien gertakizunak hemen eta bere sentimenduak eta hoi ja oso polita da. Hilabetez margotzen aritu zarete eta azken momentuan jarri duzue Maialen Lujanbioren bertsoa. Iruditu zitzaigun bere garrantzia izateko, maindire zuria fondoan eukitzeaz gain, izkiek gorputza behar zutela. Gustora geratu zarete emaitzarekin? Bai. Zaro eta Arantxa, eskerrik asko eta laster arte. Eta eskerrik asko udaletxeai, bertsozalen elkarteai, ze olako proiektuak kalera atera artea denon gozamenerako. Beltzetik
kolorera egingo dugu jauzi, baina honek ere badu beltzetik eta ilunetik. Izan ere, gerra ondoren, gasak ere egiten omen zituzten Subijanan. Andoaingo algodoneratik ekartzen zituzten gasak dagoeneko eginda, eta Subijanan enpaketatu egiten zituzten ondoren han eta hemen saltzeko gerrarako erabiltzen omen ziren algodoi edo kotoi edo gasa horiek, gerrarako. Gerran zauritutakoei laguntzeko ziren noski, baina gerrarako. Alaia, lutoaren beltza, kotoiaren zuria, gerra, zenbat fabrika lutoa eragiten, zenbat euskal fabrika helburu militarrak dituzten piezak sortzen. Arma mota asko daude. Xarma. Arma ez da soilik arma. Kotoia itxura ze txuri. Alarma. Ze inozentzi ze xarma. Baina gorritzen denean drama. Piztu lezake alarma. Odolusten den herri bat fama. Baita kotoiaren drama. Euskal Herriak naiz eta panorama. Daukan bakezale fama. Ez aldugu elikatzen karma. Urruneko panorama. Ojala existuituko darama. Balitza benetan karma. Baina batzuen errua beti haizeak darama. Gaza. Ez dira berez berdina. Gaza. Ukraina edo Gaza. Zentzu ezberdineko dira. Atlasa. Gaza esan edo Gaza. Baina tantaka eskasa. Gorritzen doa Atlasa. Ta gure tripako mina. Jolasa. Ez aldaukeran eskasa. Han ere pertsonak dira. Gure kasa. Gerra bat ez da jolasa. Ta naiz da konpontzeko gai. Arnasa. Gu ez garen gure kasa. Sua pizten den aldiro. Pasa. Eman ezkero arnasa. Gero kontatuko dugu. Han etzela ezer pasa. Bueno, garezera etorri gara. Herri honetan, formatu honetan egiten den lehen bertso saioa dela esango nuke. Eta aprobetxatuko dut, badagoela Izarroibarko hiztegi oso on bat. Eta frogatxo bat jarriko dizuet. Jarriko dizkizuet bertako euskalkian erabiltzen diren hitz batzuk, eta ea asmatzeko gai zareten zertaz ari naizen edo zer esan nahi dudan. Lehenengo hitza da, otsosa. Otsosa. Enen euren euronek amaika txirrista, baina entzute utxean eindut begikliska. Naizta Wikipedian enaizen artista, galduta ere berdin du behar dut arriska, otsosa inguru hontan ez alda tximista, otsosa inguru hontan ez alda tximista. Amets ze water party izan den ala ez, orain ari beharko ni neure
Otxosa ia esaten ez dakit tamalez, zainak ez dauzkat eta hemengo odolez, zortziari deritzo erdi euskainolez, zortziari deritzo erdi euskainolez. Inori arrazoiak kentzeko gogo gabe, baina hurbil ibili zara amets, baino hiztegia dioenez trumoia da. Azkeneko hitza jarriko dizuet, lumera. Zer dira antonimo edota aditzak, edota nondik irten dira honen hitzak, lesbianak eta gehiak jozen bizi grisak, baino arrotzen da biltza ezkara bortitzak, beraz gora lumerak eta queer bizitzak. Beraz gora lumerak eta queer bizitzak. Hau bazen erromeszar batzun pasaera, guere gure ideietan erromesak gera, biba saioa aizu, gauza zaharrak fuera, bi urdezagun queer itzan bukaera, saioa da lumero eta ni lumera, saioa da lumero eta ni lumera. Harritzekoa bada ere, zonalde honetako euskalkian, bada hitz berezi bat baleari deitzeko, eta hori lumera da, balea. Aurten ere bertso musikatuak izango ditugu hitzetik hortzeran. Horretarako, Manes Pagola musikariari deitu diogu. Bertsoari ukitu eta erritmo berezia emateko. Lehen bertso sortaren egilea, Ekaitz Goikoetxea Beasaindarra da. Gozatu! Labriteko lurra raiatua brokaseko orubea, kotereteko iotzak ere sarri jarri gaitu bea, iraganean utzi ditugu aizkora eta sugea, kontzientziei bertso zeragin nahi nieke azkurea. Kasua hundirik egin etzaion, kasua baita zurea. Itakan 8 sahats negarti, Arkadian 3 pago, egonarriak badaki zer den hitza jatea berbaro, egunak eta gauak ez dira pasa bezala igaro, naizta suari egurra bota, ta ez urrei lur gehiago. Mina ezin da ezkutatuta, ordezkatzerik ez dago.
Zurma elean 20 euroio hartadian 10 miru esperantzara kondenatu hoi hiltzea aldagokigu sekretupeko karpeta eta dokumentuen gatibu txoria maite duen herrian isiltasunari du. Egiari zor, egiari zer zor diogun ez dakigu. Argi postean txantxan gorri bat ostertzean zazpikaio bortxatutako malkoetatik ez da itxasorik jaio. Guk herri deitzen diogu baina ze herrita ze arraio begiak isten zaizkionean minak ez dakin oraio. Aztura leku zaldatzeari barkamena deitzen zaio. Galsoroan 6 amilo txurdin teiapean bienara zelesen bisaia begikorra patxikuren begirada arrasto baten ilusioa aitortza baten zirrara estatuaren estolderiei atximurka ari gara. Itxaropena etorkizunik badela sinistea da. Errepidean 4 barraskilo basoan 5 etxa bere burdina esikarea lokatz talegerik ez alege. Volanteari temati heltzen jarraitzen dugu alere, zure argia, zure itzala, zu besarkatzea xede. Buru gogorta egoskorrean nafarrak gara gu ere.